Banekixen gaur bedanok neure zainiongo zinena, zelaku zazeba. Zer zaze? Neuze esaten doten entzuteko zain? Bueno, natxe jairik ezeon, jakin hilan 14 gabetik ez nazela para. Edertua ibilina, aspaldion baiko lekutan ibilina arutz eta onutz. Jasak dazenin ezin ailata ibiltzena, baina aurten bai aprobetxarot. Lehengo herrixan ibilin itxan pasitan. Ikusi zendua zen, zeube. Da zeube bai, por cierto, maskarili belarritxi dindilizke eruti, bapez bestero, Bueno, esaten neuana. Pasiari amentzir, errenteira arte alian itxan. Beste un baten pentsane ban, antiure altzabina. Bake-bakindaz danak, tranquil. Esan inor zuztan ikusin itxunin. Handik urten eta gero gozikabe eineban buelta bat. Sasoineban, ondarruko paraje gehitxu haua aiateko, ezta? Bueno, ixen aztan azue, jairik ez da eon, baina einalixan dizen ekitaldixak, betiko latxeik, oiun popia tatekuk. Geuridana zainuen berdou, geure kulturi, geure jatorrixe, geure sustraxak. Trago batzuk hartzen be, ibilin itxan, egunez hori bai, eta maskariliaz. Terraza baten eon itxan jarritxe, tabernatik urrin, eta ez tabernatik 100 metro arutza zabaldutako terrazan. Da gababa, datorren urteako lakot. Ze ezin gazen inoan aurreatu, ligatibe komplikau. Txo, zema bidarrezan bitzu jazteko maskarili. Bueno, beste gauza bat. Eukizuen nire faltaik. Nipa izuena. Batez be, 14 eta 17 neuri beire eoten dizen ume guztine. Aurten urtero etorten dizen ume zahararrak, ezin izan douz geure hartin neuki. Zuentzako, eurantzako eta ume guztintzako muzo handi bat. Leokadik itargirarte eta buelta matxezatxue. Honek umik aitxatute, biskat kezkatute be banaz. Zelaik engorabe gure umik ikastetxita buelta ba. Irakasle geixa eukikora bez? Lekuk be geixa? Hezkuntzi eta osasune seguruk izan berdize, horreaz ez da jokatzeik, etorkizune hortxerata. Portun be, ibilin itxan, buelta bat emoten. Gure arrantzalik bai meritu, antxoari isebez, da atuneti gainea, hori edifizixo barrixoi zer da ba? Frontoi? Hene zema berba etxendot ezta? Ixen aztanaz oztabe. Dan osaze nire launak, baina lau eunin inok ez nau iseta inbita. Erropak aldatzea radixure altzaber eunero. Eskerrak radixukuk neu ondo ezautzen naben zebestelan. Radixu irratian, egunde5.5 FM entzuten zaz, ero radixu.info. Bueno, on sekreto ba kontakotzuet. Atxeta junitxan atzo, da italiano bat ezautu neban. Masimora uixena. Ondarru nei da 100 batzu pasaten. Zeue jakitxeko, gaur
ez nu kortxelea bueltan. Zeta? Ostabean goxan eotea, erdiko palu morun, pentsamento ipez, italianu de braza eta poleneko manteka urtu arte beraz nu. Zuei danoi agur eta datorren urte arte. Arrivederci bambinos, zanju zeuen burute zanju alkar, goun euki guaz ez da zenak, etxin naizatxu hau, etxin bizatxu hau. Agur ondarrute ondarrutarrak, gora zeuek, gora gute gutarrak, gora Euskal Herria askatuta.